abestiarekin hasi baino lehen, gustatuko litzaidake datu batzuk aipatzea. 2003 urtean hasi ziren kontabilizatzen indarkeria matxisten hilketak, eta egun arte 1082 hilketa daramatzagu. Hori urtarrian, oen gehiago izango dira. 2019 urtean, Bernardo Montoyak Laura Luelmo hil zuen. Nik ez nuen neska ezagutzen, pertsonalki, baina nire koinatuaren laguna zen. Tristura, impotentzia eta amorrua sentitu nuen momentu hortan, eta buruan galdera bakarra nuen joan etorrian. Zergatik? Beraz, momentu hortatik aurrera, erabaki genuen abesti hau sortzea, Laura Luelmoren memorian, eta hildako emakume guzti horien memorian. Nire kuñatuari eskertzea gustatuko litzaidake bai, bera abesti hontan parte hartzeagatik. Beraz, gure eskubideen alde eta gure askatasunaren alde, gora borroka feminista beti.